Ni bai. Horla, esan gara orain? Denpora kontu esan, baina gertatu da. Euskal Herrian badago Antxon Telleriren lehenengo fan kluba! Benetan? Zumaian sortu dute, orduan bakizu olagarra sopataten junbizu gara da gau pasak egiten eta... Zumaian? Zumaian fan klub bat. Ofiziala? Ofiziala. Presidente lanaterako neure buru aurkeztu dut, izan diate. Zu agertu bez. Benetan, Nahiko egiten zu gauero bera gazegoten. Bai. Eta, ze jende? Ikertu, Joan eta ikertu. Ez que, muixua, denoi, Bai, datazela gure lehiakideak, super fan kluba dauka! Ekilier, Aintzana Izea, June Xavier. Izango dira, Zumaiar Ia? ilustreenak, seguruenik. Ekitalier ez dakinik parte hartuko zenuketen, Antxon Telleriren fan klub baten. Gu bideo deiez. Ondo? Bideo deiez hartzen bideetara bai. Nola? Bideo deiez. Bideo deiez sartuko zarete. Edo bergaran osatu beste, bada, nire gautu, Baitxa. Bai, bergaran osatu eta ja bigarrena izango zen. Baina mokoloak bat zarete. Bat dator, pizka bat. Antxon Tellerian mokolo fan kluba. Ona be bai, Bueno, eki Lier, laugarren saioa. Zuentzat, ondo, Lier? Bai, guztua. Egunetik egunero beto? Gisa esan da urduria. Urduri hau. Ez dakit. Gero eta urduriago, Bai, baina, bueno, gustora. Zu berez urduria zara? Oso urduri. Bai? Bai, benetan. Orain? Urduri zaude, Eli, Zergatik kamera daudelako? €300, zuentzat, ekitalier. Olaso derretxaretxe zulan, eki? Bai. Hor ere bai? Hor baitxa. Bai. Baina, itxot lan... Edo zu ikasi? Ikasi? Ulman lan? Bai. Eta olaso derretxean ere lan? Bai. Olaso derretxea zoragarria da? Zuen errezen dauena? Bai? Baina, itxot bi zapatutan lan bakarrik, hilean. Osa, ez da azte bururokoa. Bueno, ala ere, baina zeleku eder eta zema gauza egiteko, ondo? Eta buruz daki bizita dana. Bai, Zeuk eginda? Nola azten da? Ez, niko bizitak emuten. Baina ikustean aia. Zelan azten da, bizita? Ba, jardinetik azten dira behira eta sartzen dira ate nagusitxik. Eta hori Javik bere magia egiten dugu eta irudikatzen da gazterixan. Ba, gombiatukuz, gure ikusle danak dinot. Bai, juti hauke. Ikusten be bai. Bueno, ekilier, zarte hon, gaur, eta ja, ibilbide derra egiten dugu, garko programan. Haupa zuek. Aintzan eta Izea Gabon. Gabon. Hirugarren ez gurean. Eixe. Hirugarren finala jokatzeko presta kaso? Prest bai. Orain arte besterik ez duzu egin, Nasi, finalera iritsi eta urrezko galdera bati esker. Denera 1.350 ere pilatuta. Ondo dago, ez da? Ongi, bai. Oso ongi ere. Gero egia da, asko zentratu garela euren kurrikulumari dagokionez eta herrigora proiektuan, eta ondo dago, baina gehiago ere jakin nahiko genuke, Aintzane, zure txikitako ametsa. I have a dream. Zuk izan nahi zenuen? Nafarroko presidenta. Bueno. Umetan hori esaten zuen. Eta, oraindik ere ametsak bizirik dira. Nire motivazioa zen jende oso txarra zegoela hor eta behartzela jende ona. Eta oraindik segitzen du motivazio horrekoretan. Ni ez, baina jende aldatu behar da. Ze fin, bota duen. Segulako zarta, baina oso fin. Ados. Oraindik ere proiektua, alegia. Bueno, behar bada edo zer gauza. Ados. Ondo, Aizea, zu berriz musikaria zara? Bueno, txistularia bai. Nola bueno. Bueno, musikaria. Musikaria, bai. Txistulariak ere persona dira, eta musikariak ere, bai. Bai, ez da? Hori da. Eta bandaren batean edo ari zara, txistulari bandaren batean? Ez, bueno, Tafallako txistulariekin, baina, bueno, Dianak eta olako. Herrikoia, ez nahi zola... Txistularia zara, eta bai, bueno, Ez naiz kontzertuak ematen dituen horietakoa. Ni kalean jotzen duen horietakoa. Nazio artean kontzertuak ematen aritzen den txistulari horietakoa ez zara zu. Ez. Jet pribatuetan, eta estadioak betetzen dituen txistulari horietakoa ez. Eta gaztetan egin zenuen lan non? Non, leku askotan... Bideoklub batean, bai. Ona hau, Bai? Orain ez dira asistitzen, igual hauek ez dakite zer diren. Tafallan bertan? Tafallan bertan, bai. Oroitzapen politak? Bai, bueno, orain edonork esango zidan, ziur zu egiten zenuela hortan lan, ze ez zara oso zinema zalea, baina, bueno. Bueno, egin zenuen hori? Hori da. Eta milu zenere ari gara? Hori da. Opa, bikote, zarte hon, Ni esker. June eta Xavier ze moduz? Ondo. Ondo? Urduri, apurtxu bet? Pixka. Gogoz be bai. Bai. Ondo, June pixukiek zarie? Bai, Gasteizen. Gasteizen bizitzen, Xavier ze ikasten? Ni ingurumen zientziak. June zo? Eta nik ingles filo ikastet. Eta, gustara momentuz? Bai. Oso ondo. June, non guezara zu? Ni Zumarrakoa. Eta zu, Xavier? Tolosarra. Amen, herrikibiek, amen! Irakasle lanetan be bai,
dantzari dagokionez, June? Bai. Osa, dantzarian txikitatik eta Ze estilotan edo? euskal dantzak. Euskal dantzak. Bai. Euskal dantzak, eta orain, umieri irakasten? Bai. Ah, ze ondo. Azkeneko urtetan. Bueno, badaku dantzarire txistularize hemen ja taldi osatzen, Ekik Taldi osatzen horretxea hori. irekiko du. Han emanaldi bat egiteko. Claro. Hori ba. Badaukagu, leku, Leku, kontzertu pribatu, Ondo. Eta lier egon godo urdurian, eta... Ni kafeetara. Xabier, eta ze intentziorekin zatozte miluzera? Bueno, ber diru pixkatira zeuden, da bereziki ondo pasatzea. Oso ondo. Pisuen zemat? Hiru. Ondo. Hirugarrena animatzen. Hirugarrena begire. Nor da? Olatz. Olatz. Olatz, palomita bilaten zeuek animatzen. June, Xabier, sorte honon eta ongietorri gurera. Bai, eskerrik asko. Diru pixka bat irabazi nahi dutela eta guk diru pixka bat eskaini ere, bai? Oso ondo. Eski, gaur, miluzen zakuan jokoan, 2.000 eta 900 euro! Ondo. June eta Xabier, horrena, mesedez. Mesedez. Laudioko gure publikoa aipatu gabe, laudio! June, Xabier, operatuko dugu, lehenbiziko proba, ikusi-makusi, tribuaren berbak, potokumeak. Guk ikusi-makusi. Oso, no? Eki eta lier, zertan jarrita? Tribuaren berbak. A2, eta intzan eta aizearen zat beraz, potokumeak. Oso, no? Eki eta lier, tribuaren berbak, presta bete? Bai. Arrantza egitea eta? Ke ba. No. Amua botako dugu, sinonimoen itxasora. Ondo. Hotxak berbak, Erne. Eta, bagoaz, denbora, amuan jartzen den janaria, eki? Beita. Oso ondo, itxasontziaren aurrealdea, Tangarta. amuan jartzen den janaria lier, itxasontziaren aurrealdea. Branka. Ondo, ura kanporatzeko tresna. Drisa. Ez, amuan jartzen den janaria, Beita. itxasontziaren aurrealdea, Branka. ura kanporatzeko tresna. Tangarta. Oso ondo, txipiroientzako 3 amuko tresna. Koraina. Bai, ontzi batetik bestera botatzen den soka. Drisa. Amuan jartzen den janaria, Beita. itxasontziaren aurrealdea. Branka. Ura kanporatzeko tresna. Tangarta. Txipiroientzako 3 amuko tresna. Koraina. Ontzi batetik bestera botatzen den soka. Drisa. Amuan jartzen den janaria, Beita. itxasontziaren aurrealdea. Branka. Ura kanporatzeko tresna. Tangarta. Txipiroientzako 3 Koraina. amuko tresna. Lau! Eki eta lier, 40 puntu, zona gaiura. Aintzan eta izea, bertxue, ondo? Berto, zuen oinak, zuen hitzak hauek, gau beltzaren giroan murgilduta daukagu txirritatxo, eta ia zerrutzi digun. Gauza bat badugu nahiko, Argi. ez da oso, Ezaguna. zeltarra edo ibartarra, Den. ez daukat argi, Ezaguna. Berriz ez. kuiak kandelak eta Kondairak. gaua jarri da, Iluna. gure ohiturak Berreskuratzen. badugu. Bai? Bizitasuna. Bueno, Zagantza batzuk ere izan dira tartean. hobeto Ez da, dago. karkatu. Asko zokerra bere, bai, eh? Akatxo bakarra, ondo. Ondo, Zazpirekin, ondo. hiru itamar puntu. Bueno, zorrotz. Berandu, eh? Otokumen puntu. polizia. June Xavier, ikusi-makusi, zuek ala aukeratuta. Prest? Hauetxek 8 elementuak. Erlea, beldarra, eltxoa, marigorringoa, labezomorroa, tximeleta, inurria eta matxin saltoa. Ea ba, denbora. Labezomorroa, June. 3. Eltxoa, Xavier. 3. Marigorringoa. 6. Matxin saltoa. 5. Inurria. 7. Tximeleta. 6.
Ez nire. Xabieren txanda da. Markau. 6. Erlea. Bat. Beldarra. 2. Labezomorroa. 5. Eltxoa. 3. Mari Gorringoa. 8. Ai! Matxin saltoa, June. Ai, 3. Inurria, Xabier. 7. Tximeleta. 6. Erlea. Bat. Beldarra. 2. Labezomorroa. 5. Eltxoa. 3. Mari Gorringoa. 4. Eta matxin saltoa. 8. Hau, Xabier! Oso ondo! Merezita, eh? Eta ni ere irakurtzen, ze ondo. Danak eun puntu, hau pazuek! Fanklubari bazka. Bai, bazka emateko prest, beti. Eki eta lier, ez dakite imintzioi ekin nahi dezuen. Bai. Edo tarte bat hartuko dugun bestela, bai? Hasiko gara? Hasi gingo gara? Bai. Zoragarri, hartu leku orduan, Aintzan eta Aizea. Bestaldean, lehenbiziko erronda, badatorre eta denbora. Bizarrak endu, moztu bizarrak entzen. Eta? Eta odoldu atera. Bai, zein du. Zauria. Ba, ebakia ondo, bai. Zondo. Txakurra, katua, zezena, adarra, akerra, beia, ardia, Auntza. Bai? Bale? Auntza gazta. Bai. Oso ondo. Arbitroa, gorria atera, Txartel hori atera. Segulakoa. Bat, arbitroak. Oso ondo! Hartu leku. Zuzendariak dio, nor zen, bai, López Pizjuan epailea. Xabi Alonso hori txartela era. Ez, oso ondo, Segituan gainera, ekirezke jakan hola ziren. Eta futbolaren kultura hori, gizonezkoen futbolaren kultura. Ondo, hauntz gazta ona, Ondo. Gero, tamainan, Oso ono. Nik ikuste ditut pintxo hiek, horrelako rulo zar bat. Bai, oso ona hori? Brrr. Ez da niretzako. Nik puntxa bat, bai, baina... Bueno, aukeran puntuek igual zuek. Bai. Iruroina, oso ondo! Ez da, ez egiten basto egia. Horrela, aiba. Eta jendea jan, ez dut horretzen. Dena dela. Horrelakorik herrigorako ozaran ez dago. Ardiarena bai. Zer batzu ona orain, demoraldian? Ba, begira, kutsa berdean txokopipitak. Txokopipit, Txokopipitak. Zer dira txokopipitak? Zer dira, zerelak? Hemen egindako? Ezagutzen dituzu kuki. Bai. Oiek. Ba, ez eukaten euskerazko izenik eta... Txokopipitak? Gu jarri diegu. Txokopipitak? Aurten txokopipitak. Oso ondo! Oso ondo, igual agertuko da. Imintzioka, txokopipita bat egitea. Zaguluko mesedez? June eta Xabier bestaldean. Emango dizu txokopipita bat? Gozea, Ondo! Ea ba, puntu gozea orain, demora. Gaixo, sukarra, temperatura hartu. Sukarra... Termometroakin temperatura hartu. Oso ondo. Sugea, sugalindara. Arra... Lehen gertu, Animali... Bai. Kokodriloa. Sugea, sugandia. Oso ondo. Sugalindara. Ez. Sugandila ez, bai. Sugandia, iguana. Oso antzekoa. Paso, bueno, horrengoa ez. Iguana, ez dakit. Hirugarrena. Ezkonteko eskatu... Eta? Eta ez eman. Ondo? Iguana... Marmota. Ez errez, emekin. Mari Gorringoa, ez dakit... Sugandia... Bero egon gara, muskerra, tartekuen. Hartu lekuen. Tartekuen, sugandia eta muskerran hartien. Tarteko zer. Lastima, gero egia da, herri gora eta pixka bat ahoz gora ere esan dugula. Zuk esan ez. Keinoa egiten hasita, zuk gora esan ez. Bi, berrogeina, hau pasoek. June eta Xabier, pentsatzen dugu, pixukirak izan da, entrenamentu batzuk ere, pixuan bertan. Bai. Imintzioka, fuerte gatoz? Bai. Igustago hartu lekua, ekitalier bezaldean, hirugarren erronda. Guazen puntu bila. Denbora. June hasita. Piramida.
Etxea, dorrea, korrika igo, eskailerak. Mendizalea. Biztaria, Harriak ibili mendian. Mendian? Bai? Mendian. Elurra, elur bola hartu. Beru. Paintbola mendian. Kontu zago, Zua, harriak. Bai? Harriak mendian bota. Bigarna. Bigarna. Se asmatu du baina? Motxila. Jetpack. Puskara hortatzea, kakaitxa. Komuna. Bai, komuna, no bai. Zezena kadarkatu. Obeiak Zezenak kadarkatu. torerua. Ez da, irakurriendo, Xavier. Zezenak errekortaria. Hori bai. Eta bat, lehenengoa? Piramidea, mendia. Mendian, Zuain. Zuain, mendian, harri xekin. Harri xekin, bai. Oso ondo. Azulekuen. Ederto? Probatu duzu harriekin? Ez. Gumetan joan ginen ikastolarekin, ekainko bazula ingurura, eta... Baina, harriekin oso zaila? Harriekin baino genuen beste makiltxau jarrita. Makiltxue. Berotasune. Nik egin lortu. Oso zaila hori? Ez ina esku ez ezati erren? Zuek lortu duzu esakula? Ez. Zua, saiatu zerie? Zua egiten ez? Ze jende etortzen da miluzera, mesedez? Hemenik aurrera kastinean ezin bestekoa da zua egiten jakitea. Bai. Ba ez bada. Dinot, ze beharri izan dago zuzuk? 60 puntu, oso ondo! Bizitzan! Ze beharri izan dago zu? Ni hasi gintzen pizte, baina itzaltzen zen nire malkoekin, ze joan nahi nuen etxera guare gutatik. Mesedez. Drama bat, kontatuko dizu deste batean. Hieroglifiko batzuk! Ekilier, zebekin hasiko gara, eta... Erantzuteko prest. Seguru baiet. Edo? Bai, ez da? Bai. Baloia erori da. Urruti. Urruti, oso ondo. Oso ondo. Txurru. Txurruka gure txurru, te isak enduta urru, eta... Ti, deitzen dio teari... A cup of tea. A cup of tea. Oso ondo. Charlesek. Oso ondo, urruti. Bale. Ondo, errez? Bai. Ondo, bai, bale. Konzentrazio mailari naizen ikusten hemen, Bigarren hieroglifikoa, denpora. Festetan jan nuen... Loa. Ez, hasi kakotik, venga. Loa. Nor da? Againan. Taloa. Bale, hori bai. Tartala ikusten dugu, baina kakotik hasiko gara, eta tartari takenduta, tar kendu, tartal hori, talo. Oso ondo. Zematek eruza zituen, honek, Ondo. Taloak, gustoko? Asko. Zerenak? Iru isarra, eta gazi behar listia ditzen. Dena. Zapia garte. Kakaruak, Delitua, baina niri utzik, ezer bari gustatzen. Bai, seguragoa. Bueno, gaztai Ogia soilik? Bai. Ez asko eskatzen zuk bizitzari. Talo bat, eta... Horrekin aurrera, ala behar duen puntu, bikote. Zondo? Ze honak, mesedez, ondo. Bai. Bozi, Ze honak, Eta danagaz. tartean sartu herrigorako produkturen bat. Aintzen eta izea, hieroglifiko fresko batzuk, zeuen saskiko produktuen moduen, lehenengo denpora. Nork irabaziko du? Leia... Bai? Leia tila. Leia... Zela, tiketa. Bai? Leiaketa. Lehiaketa oso ondo. Leia printzesa, aitortukot ez dutela ikusi inoiz? Nik Star Wars ere. Bai? Ba, Star Wars sagako printzesa Leia eta etiesketa, bai? Lehiaketa. Nok irabaziko du lehiaketa? Zuek saga famatuaren zaleak, Star Wars eta... Ez bat. Videoklubean, Bazegoen bai. baina... Baina nik ikusi bai, baina zalea ez. Pertsonaiak eta bai, soinu banda eta bai, bueno. Ondo, aintzan izea, bigarrena denpora. Eskolan asko ikusten dira. Bitxe, txetxe, Txebi. Ez, Eduardo. nor da? Bale? Etxolak, ez, Berezitasun bat dauka. Txestuak. Bai, bietxe. bai. Ondo. Bitxe, baina plurala behar genuen zenbakirik ez. Eta estuak dira, estuak. Estutxeak, oso ondo. Estutxeak, kartapazioa guretzat. Bai, Bai, ezta? Xavier, Tolosan, kartapazioa ez? Bai, kartapazioa. Estutxea, kartapazioa. Hau, Balere, estutxe, bai, ondo. ontzat emango dugu, noski. Vale. Un puntu. Ondo. Kartapazioa emoten dugu gitxienez.
Konpasa? Konpasa, hori da konpasa. Bale. Bai, konpasan ere, bai. Jon eta Xavier, eroglifiko neurrien zer, beldurtu edo ez? Bueno. Ez. Entrenatuta, toz. Entrenatuta, toz. Bai. Osando. Ba, lehenengoa denpora. Mai gainean daude. Liak. Li baderantzunaren zati. Ze bere izgarri. Lauliak. Ez. Laukiak. Ez. Li, hasten gara eta zer ikusten da. Li beltzak. Ez, zer nahi dugu. Ze bere izgarri. Li, mai gainean, liburuak. Bruce Lee ikusten dugu li bai, zenbatu ez, buruak. Nahi genituen buruak ditugu argiztatuta. Liburuak. Bigarrena bai. June zer, erogliori kexa? Ez nekin zein zan ere esan da. Li asmatu zui, ba? Bruce Lee. Bigarrena, denpora. Txartela hau aurkitu dut. Diana. Bale, Lurre... Diana ez, labur hau. Lady Di. Venga, zemat. Diru zorroan. Oso ondo. Vale. Gure Lady Di da, eroglifikoetan. Di, iru. Zorro. Zoza? Han. Diru zorroan, oso ondo. Nik nuen pelikulari ikusi. Nirean ez zuen egiten. Eukau zait, Pero no, apuntu. Ondo. No, txistuka guzti. Zorro txistularia. Zorro, liburu bera oso politxe Isabela Gianderena. Bai, Benetan, El oso Zorro, politxe. izanekoa? Bai, Ondo. benetan. Eroglifikotan agertu da etiketa bat. Bai? Zazpikietan ere bai, Anak bidali digu Instagram bidez, egin du erosketa bat horrela arropakate handi hauetako batean eta gona bat edo erosi, eta etiketan Txinan egin dutela adierazten da, hainbat hizkuntzatan, amaieran Txinan egin ere badio. Wow! Zenbat hizkuntza, tartean gure ere bai. Wow! Beraz, gora bertago gomertzioa. Baina kasu honetan, zuek ere txukun. Oso ondo! Gora barri. Eta gora, miluzeko eskua ere. Iepa, iatxala zue! Iepa! Opa! Bai? Isilune dramatiko hiek bizi eta gero, oso ondo aurrera miluzeko eskua. Ekitalier, prest? Beti. Orain ere bai. Goazen bat. Lasai! Etorriko da beste bat. Ondo? Zein kolore du Makusi plataformaren maskotak laranja horia gorria berdea? Berdea. Bale. Ikusten duzu Makusi? Ikusi Makusi, Beti. B, eta ze bokal, askatuko duzue? A. Ba, A hauek guztiek zeuentzat. Erantzun? Bere artean dio umore txita laiztra berri batekin gaur bestituko naiz. Lehengo arlotea jantziko da galaiz. Nongo aberatxei buruz hitz egiten du Oskorriren kantu honen izenburuak? Bizkaia, Araba, Gipuzkoa, Nafarroa? Bizkaia. Bizkaiko aberatsak dira diruzale. T, Eta E. eta E. Askatu nahi duzue? Ez ondia ez. Ez duzue nahi? Ondia ez, ondia ez. Ondo, aurrera ba. Puntua. Ez duzue nahi, ez ondo. Egunetan ospatzen da San Martin eguna. Urriaren 2an, Elier. Bai, azaroak 11, abenduak 21, urtarrilak 22. Ni San Martineku nahi. Epa. Hau zue. Dordun badakigu. Bikote? Urriak 2. Dordun gura uzen badakigu. Entzana izea? Azaroak 11. Oso ondo. Erre, ze bokal? O. O? Ez dago? Jode, tío. Arrastu da, ez da horik. Aurrera ba. Entzun. Aio, jaso kutxe hori ara, ikusten baldin bagitu bere sekretuak kuskusatzen nahi gehala, akabo planat, akabo... Eta guzti, venga! Zeitz, ez tali dugu bi eta bateko ondorengo agerraldidik. Kirurgia estetikok, biajiak, kruzeroak, gure diruk. Gure diruk.
Cruzeroak. June Xavier. Viajeak. Akabo plana, akabo kirurgia izateko eta guzti, venga. Zeta, bokalik ez. Ez dena gogoan garria, bosgarrena. Ekilier. Nola du izena argaziko perla famatuak? La Llorona perla, la Berenjena perla, la Peregrina edo la Perlona. La Llorona. La Perlona. Perlona. La Peregrina. Uf, eskerrak, June. Askatzeko euskene aukera de... Ze bokal? I. Lista hilorreko kentzauz? Bai, gauza... Dotoreak. Eta garesti zena mundukuek. Lasai, etorriko da beste bat. Azken aukera da, beraz. Vale. Trena behin pasatzen dela gezur biribila da. Seguru? Bai, Bai, nik uste. Pero etorriko da berandu akaso, baina... Oso ondo! Oso ondo! Como baina! Bikain! Ez eta bai, Ez eta bai. Trenaren arabera. Ez da, gero beti hau tren, bai, metafora modun ondo da. Momentu eda. Gero beste trena ez da berdine. Listo? Aintzana izea, hau esan eta gero. Bigarren eskua. Eta nela dio. Zeren zain, zaudete? Nola du izena argazkiko erraldoiak? Pitxurri, pitxulintxo, pitxitxi, pitilintxo. Aukera guztiak onak. Bai? Pitxitxi. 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 Pitxitxi da, bai. Ene, eta bokala. A. Entzun. Segulagoa. Nola du izena Adimentxuk sortu digun bertsioaren kantuak. Sarri. Sarri! Ondo! Kasu honetan? Ondo! Ua, ondo, bokala? Ni imaginatzen dut Fermin etxean urduri. Sekulagoa, egin behar dugu kontzertu bat. Baina adimen hartu izan. Ez dakit da. Sortzaileen lana! Gizakia sekulagoa da. Aintzan eta izea. Urrengo rondara guaz. Zenbat metro karratu neurtzen du metro luze den lauki batek? 1, 2, 3, 4. Bikote? Lau. June Xavier? 1. Oso ondo. Enuke inoiz jakingo Nola hau askatu duzu hau, neupez. Xavier? Ondo. Bai, LH lau nik hasi genuen. Ondo. Banik, ez dut jakin bez? Bokala? June Xavier? O. Eta? Askatu? Ez. Aintzana izea, zegoen txandar duen. Entzun! Dantza klasik hartuta, klaro. Nola du izena entzun dugun abeslariak? Black Mambo, Black Box, Mamba Fox, Caroline. Black Mambo. Errotea? Black Box. Ondo. Eta bokala? I. Askatzeko aukera, June Xavier, zeren zain, zaudete? Azteko presa duenak. Bukatu egin nahi du. Zuzena da? Bai, horixe! Beste komadin bat! June Xavier! Azok ere finalean bukatu nahi duzuenez? Beste komodin bat irabazteko aukera, 3. Erne? Orduan, ezin duzu ez gaur, ez bihar, ez etzi. Nola du izena 2024ko zinemaldian urrezko maskorra eskuratu zuen filmak? Tardes soleadas, las tardes al sol, tendido sol, tardes de soledad. Tardes de soledad. Oso ondo.
Ka, bokala? E. Eta entzun? Eguzkipean argiak xeatzen Legea borrokatu eta galdu. Legea borrokatu eta galdu. Zazpi eskalek egindako bertsioa entzun dugu, hauetako zein taldek egin zuen bertsio propioa ingelesez. Ramones, The Beatles, The Clash, The Cure. The Clash. Yes. Nork egin zion bertsioa zazpi eskaleri, The Clashek. Bai, ez da, hori da. Horrena izan zen Igor Elorza, eta gero... Bokala? A. A. Aurrera? Bai. Ba. Hauetako zein izen hartzen du argaziko frutak? Albertxiko, abritxoka, albartxin, edo potxurra. Albertxiko. Ondo? Alberro txikue, esaten zau. Bai. Alberro txikue, bai. Te, bokala? I. Zuk? Albertxiko? Guk, ondo, bai. Albertxiko, bai. I. Ze... Pentsakor, Jun eta Xavier. Orduan ezin duzu ez gaur ez bihar ez etzi? Aurrera ingo dugu? Bai, aurrera. Bai, aurrea. Ipuinaren arabera, nola zuen izena ipuinak kontatzen 1001 gau pasazituen printzesak? Melibea, Marinade, Xerezade edo Agata. Xerezade. Xerezade printzesa? Bai. Ele, bokala? O. Orduan, ezin duzu ez gaur, ez bihar. Ez etzi? Kalabaza asko eman dizkio... Nari. Ez eskatu ahaleginik. Bukaera, no? Dizkio... Letra bat falta, eh? 5. erronda. Akats txiki bat egon da. Eta azkena da, entzun. Nola du izena? New Order taldearen kantu honek. Blue Monday, Black Tuesday, Pink Wednesday, Red Friday. Blue Monday. Oso ondo. Ondo. Ez dute... Eskatu de galderarik hauek. Bokala? Orain bai. Kalabaza asko eman dizkizunari ez eskatu Penik. Azalpenik. Bai! Hirugarren gomuinare, zona! Bueno, kontxoi ederra lortuta Jun eta Xavier. Markagailuak 320 puntu ezik eta gierre. 350 aintzana iztea. Jun eta Xavier 250 eta 3,2. Zein da zuzena? Baleia bizia, aurreikusiko dugu, iaia berdinduta lehenengo markagailu biak. Ekilier, kontzentratu erantzun. Amerikan dauden tokiak dira. Arakaka, Bergara, Zapala, Rekalde, Unai, Durango, Urdaneta, Urdanpileta, Zotina, Izpaster, Begibi. Durango. Izen bereko estatuaren hirurua. Mexikon. Aintzana izea. Bergara. Argentinako herri bada. June Xavier. Urdanpileta. Argentina, no ere? Ekitalier. Rekalde. Argentinan, Buenos Aires provintzian. Aintzana eta izea. Zapala. Zapala. Ba, hau ere Argentinako herrizka da. June eta Xavier. Komodina. Komodina. Arriskatu barik, komodina. Urdan eta Venezuelako udalerria. Eskatu du, komodinak. Ekitalier. Unai. Brasilgo herrizka txikia. Aintzane eta izea osatzeko aukera. Urrezko 150 puntu eskuratzeko aukera. Begibi. Hau asmadutakoa daba. June eta Xavier. Komodina. Komodinarekin. Batera betzen hasita, ondo. Zeuentzat, oso ondo. Arakaka, Guianan eta 150 puntu zuentzat.
Bigarren errondan, Aintzane Aizea zeuek hasi erantzuten, kuadro hauetan pertsonak agertzen dira. Meninak, baharia, musua, gau izartzua, kanbelen zopa latak, Venusen jaiotza, garrasia azken afaria, Urbinoko Venus, atseginen baratzea, gautxoriak. Meninak? Beste, Margarita Austriako agertzen da? Garrasia. Muntxen kuadro famatuan gizon bat, garrasika. Ekilier. Azken afaria. Hemen kuadrilla oso bat agertzen da. Da Vinciren kuadro ezaguna, Aintzane Aizea. Bai, Venusen jaiotza. Bai. June Xavier. Urbinoko Venus. Zanda dagoen eskabiluzi bat, irudikatzen da bertan. Ekitalier. Gautxoriak. Eduard Hooperren kuadroa, taberna bateko azken bezeroei eskainitakoa. Bi zuzen, Aintzane Aizea. Musua. Bikote bat bertan, ondo. Klimten kuadro zoragarria. Errematatuko dugu, komodinarekin edo asmatu? Bai, komodina. Venga, zauentzat! Atseginen baratzetik, 150 puntu! June Xavier, zuek sailkatu zarete, ia gertatzen du beste bi taldeekin. Ikerketei buruzko telesailak dira. Emilio eta detektibeak, True Detective, Sherlock, Monk, Gadget Inspektorea, The Pigeon Detectives, Ramuntxo Detektibeak, Castle, Bones, Marcela, The Sinner. Gadget Inspektorea. Ta-ta-ra-ta-ra-ta-ta-ta-ta-ta. Ezinbestekoa. Ekilier. Sherlock. Ederra, Why in love. Bai. Aintzane Aizea. Castle. Ondo. June Xavier. The Sinner. Ikerketa dira nagusi hemen ere, bai? Bones. Ondo. Nik hau buklien ikusten dut. Bones? Bai. Errepikatu ere ala egiteko, bai. Aintzane Aizea. Monk. Eta ben ezinbesteko bat, ere? June Xavier. True Detective. Osondo zabiltzia, Sekulako hau, lehenbiziko demoraldia. Ekitalier erantzun zuzen bakarra. Daukagu. Eta Ramuntxo detektibea. errematatu dezakegu. Jolastera etorri gara. Atxagaren liburua hori. Aintzane Aizea. Seguru zarete, The Pigeon Detectives. Hori berriz musika talde baten izena, da? June eta Xavier. Zein da? Marcela. Marcela. Marika, Hirugarren taula? ikusita Ez da daukat. posible. Beste puntu! Oso Eta, zalde txikiak 320 puntu bergaran, Ekik eta Lierrek, Aintzane Aizea, 350 bederatziren, Junek eta Xavierrek. Pena, Ekitalier, gertu ginen, Bai. Gogoan izango dugu Ramuntxo detektibea. Noski. Eta gogoan izango dugu. Sorte da. Orain arte egindako lau saioak ere, ez da? Bai, gustora. Ze saio honak. Bai. 300 euro ere badara. Zei riberre, mutilek, ze ondo, zei jarrera hon. Aurrerantzean, Bergarara joan, eta hileko 2 larun batetan behintzat eki topatuko dugu. Olaso dorretxean. Ados? Eta gero kafe hartzera... Arranora. Lier egongo dalako. Miluzeko nena, Ekilier, barrutik etorri, barrutik ikusi. Ze gustatu zaizu egiten? Barrutik. Barrutik guztia, parte hartzia. Ondo parte aurrerantzean hartzia. segik kanpotik ikusten? Bai, ikusi Ados? Eskerrik asko! Aizea, Aintzane, ondo ez da? Bai, ongi. Final erditan. Bai, ondo baino ongi, egia da. Sufritu dugu pixkat. Justo, bai. Arriskoak gertu ere ikusi dugulako, baina ondo. Bai. Aurrera eta pozik, June eta Xavier, zesanik ez? Bederatziron puntu edo. Eroso, Zer da hau? eroso. Bai. Bai. Gutxian orain. Horixe pena, baina privilegioa noski erantzuten lehenak. Aintzane eta Aizea izango direla, beraz. Hartu lekua, zoka tirara goaz. Eta demora, neskak. Zein da, Quebeceko hiririk populatuena?
Toronto. Montreal, zein da baimendutako gutxieneko abiadura Hego Euskal Herriko autobideetan? 20? 60. Nola du izena Hattori Ninjaren txakurrak? Paso. Sisimaru, zein Euskal hiriburutako auzoa da Iturrama? Iruña. Hori bai, noski. Nork abesten du Aingura Egodunak abestia? Burutik. Anarik, zenbat ondartza ditu uztaritzek? 0. Bat ere ez, oso ondo. Europa iparraldeko zein gudariren izenarekin ezagutzen dira Hondarribiarrak? Paso. Bikingoak dira, zein udalerritako herriburua da Elizondo? Baztan. Baztangoa, oso ondo. Zein idazle gipuzkoarrek idatzi du Faith eleberria? Paso. Lander Garrok, zein abeslarik jokatzen du Harley Quinnen papera Joker sagaren 2. filmean? Paso. Lady Gagak, Suitzako zein hiritan dago FIFAren egoitza nagusia? Zurich. Oso ondo. Zein jakin mota da pekorinoa? Arraina. Gazta da. Zein fruitu ematen du gereziondoak? Gereziak. Bai horixe. Zein unibertsitateren kampusa dago Leioan? EHU. Oso ondo. Zein da Barojatarren berako etxearen izena? Barojetxea. Itzea. Zein irudi geometriko da zuria Suitzako banderan? Gurutze bat. Gurutzea. Ze elikagai mota da zia zerba? Barazkia. Barazkia. Nola du izena dragoi bolan Son Gokurekin ezkondu zenak? Krimlitz. Txitxi, Euskal Herriko zein lurraldetan dago Eskutxi mendia? Nafarroa. Araban dago zenbat da 13:7? Bizkor! Zemos neskak? Bueno, atxeden txiki bat ere zuek. Bai. Aintzan eta izea, veteranoen leku hartuta ikusiko zaituzte gurrengo biluzen, eta guretzat ederra, zuekin bat egitea. June eta Xavier! Gaur iritsi, miluzera, eta ezaute, da behin hasita. Baina merezita, ze saio. Irabaziko ditugu horrena 9 puntu, gero sokatiran ere aurre hartuko dugu, eta gero irabaziko ditugu zakuan dauden 2.900 euro! Aupa! Azken hori egiteke dago, eta ikusteke ere bai. Ze publikona gaur, Laudioko lagunak! Zuen nahi bau zuek, bueltatzeke zaudete baita ere. Oso ondo, eta ondo ibili Saharatik eta upa zuek, eta segi! Ganorazko, gazetasun entzun, gurekin bat egiteko momentua. Eta June eta Xabierri laguntzeko momentua etxetik bebai, gure indarra emoten buzuei, eta etxekuek, bueno, aplikazioarekin bebai, jolas egiteko momentua. June eta Xabier, finalean, atarian, ondo? Bai. Urduri? Bueno, ya lasaitu. Orain ondo, borrokarako prest, seguru. Entzun, hiri gotortu baten barruan eraikitako gotorleku bat da, definizio bat hau, setio egoeran azken babesleku gisa erabiltzen dena, ziudadela bat. Bai? Hiri hauek zitadela daukate. Denpora. Iruñeak, bai edo ez? Donibane Garazik? Baiona? Bilbo, bai edo ez? Munich? Quebec, iria? Amsterdam? Lille? Berri? Besançon? Berlin? Egiaztatu egingo dugu. Biakatz? Herri. Sakurako bidean kokatu gara. Bi hiri hauetako armarriek binak oroa dituzte denpora.
Zemuz? Bueno, azkeneko aia... Pixka atola. Aziarik eta edikote. Bai. Maikako osatu, 1.000 euro. Emate ditu horrek saritan. Oso azkar gainera, ez dakit dena bizitatu dituzuen, edo zer den? Batzu. Gogoan duzunik horrela, Xabier? Euskal Herrin daudenak, eta gero pasaran urten ikasbidaien, Munich eta Amsterdam. Ze ondo? Ikasle asko pasatzen da hortik, denak ere zira akordatuko? Xabier finibili da. Akats batera, ariketa bikaina izan da, eta zuzendu diguzue, eta 1.000 euroko saria, Jun eta Xabier, amaikakoak 1.000 euro gordetzen ditu. Urrezko galdera. Zuzena izango balitz, urrezko galderaren erantzun bikoitza, June Xabier, zakua zuentzat. 2.900 euro, June ondo. Bai, pixka atola, urduri. Baina, bai. Xabier, Lehenbiziko eguna. saioa oso nahi izan da. Borobiltzeko era bikaina izango litzateke. Zondo. June eta Xabier, nola zen, 3. pisokidea? Olatz. Olatz egongo da etxien. Igual Wikipedian sartuta. Wikipedian sartuta? Pegatze jo. Bera badaki. Adi, zakua banatu behar dugu, June Xabier 1.000 euro eskuratuta. Armarrian binakoroa Lil Besançon, zuzena da. Oso ondo, batzuek! June eta Xabier, azte saioa, gaur lehenbizikoa. 1.000 euro irabazita, eta Migiluzoko konzorlekuan jarraitzeko aukera ere bai. Hau batzuek!